Andoni jubilazio gainera hurbiltzen, aritzen lan munduan sartzen, eta jubilazioaz ze ikuspegi duten. Gazte garaian ezagutua, naiz lanaren esklabutza. Esaten zuten lana geldula, gizon izaeran funtsa. Gertatzen danak itzklabe bat du, ta itzklabea da kutxa, kutxina dana betea dago, ta askona dana kutza. Karrera eta bimaster, gazte geok zenbat alako, tala ere gero lanera noiz egingo dugu salto. Egungo keja eta manifeinik egiten diet plato, jubilaziorik ez da izango, ni joaten naizena, joaten naizenerago. Denbora asko daukazu gazte, ta ez zaite jarri hola. Esku beretan ez dago beti gizartearen kontrola. Niokerro nago nereak ez du irten biderik inola. Txarrena baita hau konpontzeko denborarik ez dagoela. Eta denbora baldin bagenu ezin bako pondu dira. Zenbat ministro eta pentsalari jarri zaitea begira. 75 edota 7 daude urrutira. Aizutan doni bertsolariak noiz erretiratzen dira. Hirurogeita hamaseirekin joan zen txirrita bera. Jose Agirre ailegatu zen 82 aldera. Ta Amurizak 75 urtekin hartu papera. Ni penaz nago jubilauko naiz azken atxakin batera. Zenbat ideia eta bertso berri gure gainearen klasean. Nunbait ez du nahi oraindik behintzat honek eratu etxean. Eta pozten naiz taldi berean jarri naiz malaletxean. Guretzat lanik ez da izango zu jubilatu ezera. Veteranoa eta gaztea, bi estilo eta bi hitz.
Iakuztatu leizke gainera eta arrakasta handiz. Askoz hobeto nengoke orain, pentsatu dut mila aldiz. Flekillo rubio uranunean, planetatik joan bani. Egia esan bertsolaritza da nire afizioa, baino akaso irakaskuntza geroko ofizioa. Oposaketak gaindituko dut hori lehen akzioa, eta gustora